Kaixo, arratsaldeon, ikusle maiteok, Romoko errekaetik agurtzen zaituztet, erretransmititzen ari gara eta 7 minutu bat delari ondo hasteko, arratsaldeko lehen ezbeharragatik barkamena eskatu behar dizuegu. Bi aurkezle izan behar ginelako, baina badakizue, zuzeneko kontuak. Ematen du betiko moduan, miren berandu dabilela, ez dakit zertan dabilen pentsatzen neskatu hau. Hala ere, saioarekin aurrera jarraitu behar dugu, beraz... Hemen dago gure lehenengo gonbidatuarekin. Ara! Berbetan. Hori bai patxada zurea. Bueno, bai, esan didazu etxean bezala egon behar garela, ez da? Ni, gonbidatuak etxean lasaitasunez, hurbiltasunez hartzen ditut. Baina baina taimina garrantzitsua da, streaminga ondo ataratzeko. Taimina, streaminga, nik palabra horiek ez ditut erabiltzen. Daukadan min bakarra buruko mina da, eta medikuak estresagatik dela esan dit. Estresa zeuk? Estresa? Bai, eta badakizu ze gehiago daukan, herri mina. Izan ere, hainbeste denbora lagunekin kafetxo hartu gabe, eta herriko jendea ikusteko benetan irrikitan dago. Azkenean, Maier topatu eta berarekin hizketan geratu naiz. Analai. Tira, baina ritmo karibeño honekin jarraitu beharko dugula ematen du, baina zeri buruz, egon zarete hizketan? Guztion intereserako, Euskaraldiari buruz ari ginen. Bale, segi. Eta jakin dezagu zeri buruz zeudeten hizketan? Guztion intereserako Euskaraldiari buruz ari ginen. Noski, Maier, baina, lehenengo aurkeztu behar dugu gure gonbidatua. Maier Arrieta, Getxoko Euskaraldiaren koordinazioaren arduraduna, miren. Ongi etorri gure lehengo saiora, Maier, eta baliteke Getxoko telebistako azken saioa ere izatea. Bueno, Andoni. Eta, Maier, konta iguzu, mesedez. Euskaraldia lehen aldia ez da gertatzen dena hemen. Zenbat aldiz errepikatu zuen, noiz hasi zen, kontatu? Euskaraldia hizkuntza iturak aldatzeko 2 urtean behin egiten den ariketa soziala da. Aurten 2. edizioa ospatuko dugu, gaur hasita. Eta, lehenengo edizioa 2018an egin zen, Euskaraldiaren helburua Euskararen erabilera areagotzea da. Orduan, lehenengo urtean pertsona pilo bat, Euskal Herri osoan egiten den ariketa izanik, arrakastatsua izan zen, eta aurten berriro ere 2. edizioa egingo dugu, gehiagorekin gehiagotan. Eta, gaur hasita, abenduaren 4 arte egingo dugu ariketa, 15 egunetan zehar, eta hemen dago. Maier, eta zer egin behar dugu aurten txaparekin? Txaparekin zer egin behar dugu? Lehenengo eta behin, pentsatu behar dozue, zein rol aukeratuko dozuen. Bale. Badakizue, Getxon 3 rol dauzkagula, bai, belarri prest, hau bizi eta herri bizi. Lehenengo rola zuen 15 egun horietan zehar hartuko duzuen jarrerarengatik aukeratu, ez hizkuntza gaitasunarekin, baizik eta ze jokabide hartuko duzuen 15 egunetan zehar. Eta horren ostean, emon izena. Emon izena, getxostarrak puntu eusen. Eta gero ja, txapa jarri. Bale, oso garrantzitsua. Miren. Orduan, Maier, konfiantza osoz. Nik erregistratu egin naiz, baina errepikatu mesedez argi gera dadin. Hori da. Nola, getxoz txarrak, nola esan duzu? Txarrak egongo dira, ez da? Baina, getxostarrak. Getxostarrak puntu eusetik emon behar duzu izena. Hori, Andonik hau bizi bezala apuntatu nau. Bai. Izilik ez nagoelako. Baina nik nahiagoko nuke irri bizi. Izan ere, irribarrea erakutsi ezin dugunez, txaparekin behintzat jarritara emango dut. Orain Maier ulertuko duzu, niri belarri prest naizela, hitz egiten uzten ez diralako, emakume hau, eta oraindik garaiz gaude galdera bat, garrantzitsua, orain garaiz gaude txapak lortzeko, eskatzeko, garaiz gaude?
Bai, izena emateko azaren 24 arte daukazue. Eta txapa jasotzeko, getxostarak.eusetik izena eman duzuenok, aukera izan duzue etxeko postontzian txapa jasotzeko. Beste bide bat, RKeko Romo kulturetzea izango litzateke, eta Algortako Urgulkaleko BBK espazioa. Bertan, atzo egon ginen arratsaldean txapa banatzen, gaur egongo gara goizen eta arratsaldez, 12etatik ordubietara, eta gero arratsaldez 5etatik 7etara, eta horrela gaur ostirala, larun batean, astelenean azaren 23an eta 24an, ere bai. Eta Gabonetako txapak egingo dituzue, Maier? Txapak seguro hortik biliko dira, baina ez dira Euskaraldiakoak esango. Euskaraldia abenduaren 4 arte egingo dugu, beraz, 15 egunetan zehar, txapa jantzteko deialdia luzatzen dizuegu, getxostar guztioi eta Euskal Herritar guztioi, eta anima zaitezte Euskaraldian parte hartzen eta ariketa egiten. Gehiago, galdetzeko, nikot galdera bat. Euskaraldia justo urtebete gutxienez txapa jerseian, jendea txapa berri hori aplikatu dut. Euskaldia noiz arte da? Euskaraldia abenduaren 4 arte, abenduaren 4ean bukatuko da. Euskaren nazioarteko eguna eta gero, hau da, Euskaren nazioarteko eguna abenduaren 3ean izango da, eta abenduaren 4ean bukatuko da Euskaraldia. Bale, urtebete gutxienez, ez? Ez. Hori zen, bueno. Bale, listo. Bale, a ber. Beno, urteko lema bat dugu, ez? Urte guztietan lema bat dago. Urte honetan zein da lema, Maier? Aurtengo lema, Euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egitea da. Lema potentea, beraz? Oso potentea, bai. Eta galdera bat, Maier, aizu, nortzik dira guzti hau antolatzen dutenak? Getxoko Euskaldien atzetik pertsona asko daude, ezta? Baina, orokorrean antolatzaileak Getxoko Udala, Bizarra Lepoan Euskara Elkartea eta Egizu Euskara Elkarteak dira, eta gero bebai, honen atzean dauden Euskaldia lagun guztiak, ez? Herri batzordea osatzen dugun pertsona guztiak. Bazeir iruditzen zaizue antolakuntza guzti honen arduradun diren pertsona horiek ona ekartzen baitugu gurekin egotera. Interesgarria da, bai, baina niri jakin mina sortzen dit, baina ez daki zure taimina horrek aukera emango digun. Bai, miren, ongi etorria emango diogu Irantxe Uriarte Getxoko Udal Gubernoko zinegotxeari, Alaitz Bilate Bizarra Lepoaneko ordezkaria, eta Garazi Elgezabal, Egizuko kidea! Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Miren? Ohoretsu eta guzti sentitzen naiz hainbeste jende garrantzitsuekin egoteagatik. Lehenengo, eskerrik asko hemen egoteagatik gurekin, eta jateko edo edateko zeo zer eskainiko nizueke. Baina ez dakit posible dan. Igual hortik produkzioko mutiko batzuk oso majoak dira eta zeo zer ekarriko digute. Miren, mesedez, seriotasuna, pizka bat, ez hau zuretzeko ongelan. Barkatu, arrazoia du. Baina benetan hain gustora sentitzen naiz, gainera denak euskaldunak. Buruko mina eta guztik kendu egin zait. Eta, tira, konta iguzue, zelan antolatzen da horrelako historio potolo bat? A ber, zelan antolatzen da? Venga, nora hasiko da, pizka bat kontatzen. Nola hasten da ideia? Beti hasten da, nonok holango zirrara bat okanean barruan, ez da, eta jendeaga zeberbetan hasten da, sareak sortzen dira, jendea hor dago, eta azkenean proiektu batek urtetan dau, alkarlana be badago, alkarlan barik ez dago ezer egiterik, batek bakarrik zeo zer egiten dagoenean, inpaktu bat dauka, baina bat gehi bat danean, inpaktu hori ez da bakarrik bat gehi bat bardin bi, handitu egiten dira, sinergiak sortzen dira, eta gero eta gehiago gagoz, eta adibidez honetan Getxoko Udala, Bizarra Lepoan, eta Egizu dagoz, beraz ja, 3
hiru entitate edo hiru entitate dagoz, eta horrek guztiaren atzean, hainbat jente dago, bakoitzak bere ekarpenak egiten, bere movimenduak egiten, eta bere sareak sortzen. Eta segurantzean gure bestekidek zeu-zerukiko da bere hor ikusteko, ez da, euren ikuspuntutik pasaran sortu egiten dan, udala atzean dago, baina alkarten eta personen laguntza barik ez dago ez ere egiterik. Azken finean, Euskaraldia Euskal gizartearena da, ez da? Euskal Txalen topaguneak eta Eusko Jaurlaritzak bat egiten duten proiektu baten oinarritzen da, eta horren atzean bai, milaka herri batzorde, Euskara elkarte, instituzio, persona dauz, ez? Orduan, bueno, ez dakit, getzon bai, hori, entitate, irantzutuko aipatutako entitate nagusietatik aparte, personak ere badauz, ez? Eta gainera, gaur egungo egoera zein den ikusita, zer nolako zailtasunak planteatu ditu COVID-ak hau antolatzeko momentuan? Bai, nahiko etzu. Tamalez, nahi genuen Euskaralia kalera atera eta abar, eta nahi genuen jaia, ez? Dan jaia erakutsi jendari, baina, moldatu dugu, birmoldatu gara, egokitu gara egoerara. Gaur hemen gaude zuekin streaming bidez, nahiz eta ez gauden hor zuzenean, baina, gurekin jaia edo ariketa honeri hasiera emateko eguna da gaurkoan, eta hurrengo egunetan egongo gara, orduan egokitu egin gara, ez? Zailtasunak zailtasun, lortu dugu Euskaraldia martxan jartzea, Getzon, Euskal Herri osoan, eta denok ariketa egiten martxan jartzea. Bai, eta oraingoz, ariguneen irudi berri horrek itxura hartu du. Naiz eta egoera ez dena proposena, ez da? Horri buruz zer, konta iguzue, mesedez. Bueno, urtengo nobedadea, zuk aipatu duzun bezala, arigunak dira, ez? Aurten plano pertsonal batetik, plano kolektibora egin dugu salto, eta horren barruan, mota guztietako entitatek parte hartzen dute, parte hartuko dute Euskaraldian arigunak sortuz. Zer gertatzen da? Tamalez COVID egoerengatik badaude hainbat entitatek, ezin izango dutenak pertsiana ireki edo, pertsiana itzita dutelako, baina aldan dabe ariketa egin alko dute beste lanean ezpata, kalean, etxean, gainerako guztietan, ezta? Bai, gaur egun arigunea esaten da, eta gunea normalean gure buruak espazio bategaz identifikatu egiten dau, baina uste dute pandemia egoera honek, COVID egoera honek, espazioa zer dan redefinitzera edo osta bere zer dan planteatzera eroan gaitu, ezta? Gune bat, espazio jakin bat da, izan behar dau. Izan daiteke irantzu barkatu espazio virtuala ere, ez? Hori da, izan daiteke espazio virtual bat, izan daiteke pertsonen arteko harreman era bat, segaitik ez. Orduan, espazioa zer dan, osta bere, birpentsatzera eroan gaitu egoera honek. Beraz, egoera aldatu da, jarrerak aldatu behar dira, eta ohiturak be aldatu behar dira. Eta gauzak barritu, innovazioa sartu gure egunekotasunean, eta egokitu. Eta egokitzen ez dana atzean geratzen da. Beraz, holan jarraitu beharko dugu. Esaten da moduan, lankide barri bat daukagu, koronavirus da. Bai. Koronavirus da lankide hori, eta orduan, egokitu edo bestera, akabo. Bai. Eta azaroaren 20an, Joseba Tapia jotzen du musikabarrin. Hori programan dago, Andoni, badakizu? Utzi gure gonbidatu mesedez azaldu dezaten, miren, alaitz, mesedez, kontatu pizka bat gehiago, zer aurkituko dugun Euskaraldi honetan. Zure kasuan, zer antolatu duzue? Bueno, gaur saioa amaitzen denean, 8:00 animatu nahi ditugu herritarrak, etxean ez, jar dezatela Euskaraldiko musika, atera ditzatela Euskaraldiko banderatxoak legiotik edo balkoietatik eta astindu ditzatela. Eta gero datozen egunotan, badagu bihar larun batean, arratsaldeko 7:00 hemen Romo Kultura Etxean, Euskainolitiz bakarrizketa Oian Begaren eskutik. Bai, eta egizun garazi, zer egin duzue urte honetan?
Antolatuko dugu azaroaren 26an, osteguna, arratsaldeko 5:00 Arrasateko itxasopagagarekin egingo dugu hitzaldi bat online, nola aukeratu jostailu egokia, dinamikoa izango da eta parte hartzailea, orduan animatzen zaituztegu. Egun horretan bertan, apurtxu bat beranduago 7:30 ukiko dugu gure ukitzeko irakursaleen txokoko solasaldia, Maian Etxoperena etorriko da gurera, eta ene baitan eleberriarekin ukiko dugu solasaldia. Buruz ari naiz, hori ostegunean. Buruz baina oso ondo. Ostiralean ere ustruku saioa prestatu dugu, ahoskotasuna lantzeko, hau Aldai patronatuan izango da. Eta gero egiten dugu abendura salto, ez? Hori da, bai. Gero abendura salto egiten dugu, Euskaraldia amaitzen da abenduaren 4an, baina, bueno, ez? Urtero den legez eta irantzuka aipatu dauen moduan, ez? Urteetako elkarlanaren ondorio ere bada, abenduaren 3an beti, ez? Udalarekin, hiru eragileok elkarrekin ospatzen dugu abenduaren 3an. Egun horretan, laburbira emanaldiak antolatzen du Egizuk ere. Hori da, goizez egingo dugu musika, Andres Isasi musika eskolan, goizez eta arratsaldez egingo ditugu laburbirako emanaldiak, eta horren ostean, ona etorriko gara berriro, Romoko kulturetzera, txor bakarrizketa prestatu dugulako, humorearekin janzteko apurat, eta aztu zaigu, baina aurreko egunean, bezperan, salto egingo dugu atzera apurtu bat, abenduaren 2an, argia ere egiten Euskara sariak izango ditugu, urtero legez, musike barrin. Hori da, hor daukagu abenduaren 2ako, argia ereiten saileak eukiko duguz, eta nori izango ete da irabazlea. Eta, bueno, ja, Euskaraldiari amaiera emateko, abenduaren 4an, Kirol Portuan, ekitaldi bat egingo dugu, eta, bueno, getxostar guztiak gonbidatzen ditugu bertara joatera, eta lehen aipatu duzu, Joseba Tapiaren kontzertua, baina Joseba Tapiaren kontzertua ez da gaur, bihar izango da, azaroaren 21. 7:00 musike barren. Zuzenduko dugu, miren, zuzenduko dugu. Eta, bueno, data asko dira, miren, data asko dira. Beraz, zer gauza bat, data asko, ez badaukazue kartela, miren, kartelari buruz, ez badaukazue kartela, errebobinatu bideoa eta apuntatu, edo bestela, kartel bat dago, ez? Non, bueno, daukazue egun guztia, programazio guztia... Beraz, begiratu eta informazio guztia sare sozialetan topatuko. Hori da, interneten guztia dago. Beraz, beno, agur esan baino lehen, iaz San Nicolás plazan, gure nahiak eta bizipenak jarri genituen. Eta gustatuko litzaidake, edizionetako Euskaraldirako zuen desioak zeintzuk diren kontatzea, txandaka. Desioak, en plan, azkar modukoat, espres. Batez ere, ariketa ondo egitea, eta jendea animatza egoera zaila bada ere, parte hartzera Euskaraldian, eta hori, txapa astu egiten bazaigu ere 15 egunetan berdin dio. Egin dezagun ariketa, bakoitzak aukeratu dezala bere errola, eta animatu parte hartzen. Txapa azkenean simbolikoa da. Hori da. Eta astu egiten zaigu. Baina, bueno, importanteena ariketa bete egitea. Laitzek esan duen bezala. Ondo pasatzea, ariketa egiten, ikastea, eta taldearen babesarekin, egunetik egunera, animatzea txapa, musukoa edo dana alakoa, eta disfrutatzea ariketa egiten dugun bitartean, 15 egun hauetan, eta gerokoa, gero ere jarraituko dugulako. Irantzu? Bueno, nik alde batetik esango nuke, bakotxak dakiana erabili dagiala. Lehen esan duan moduan, bat eragina dauka, bat gehi bat, eragina, ez da bakarrik bat gehi bat, bi, handitu egiten da. Eta beraz, bakotxak daukana apurra erabiltzen badau, bazkenean, segurantzean apur hori be gehitzen joango dala, eta daukana ez dagoela galduko. Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, daukagun hiruron artean, eta egia esan jente gehiago gondala, baina nagusik hiru entitateen artean, antolatutako euskal programazio guzti hau, disfrutatu dagiala jenteak, ikusi dagiala, disfrutatu, sentitu dagiala, eta hor dagoala, eta bizi dagiala benetan, euskeraz, eta disfrutatu benetan. Eta gero, ia inoiz, osta bere, holango ekitaldirik egin genken, ze hor aurpegi ezagun asko ikusi dodaz, aspaldi ikusi ez dodazanak,
baina ez eurek ez nagoelako. Musukoagaz gagozalako beti, eta bueno, eta gero ja beste epeluzerako holango ekitaldirik beharrez izatea, evidentemente, eta ez izatea horrek esango leukelako euskera ja guztiz normalizatuta eta barruratuta daukagula eta helburua bete dela. Baina, beraz, momentuz horrek hiru gauzatxoek. Eta Maier bukatzeko, zeure desioa? Bueno, oztopoak oztopo, ariketa ilusio sartzea, gogoekin, kalean berriro bizipoza arnaztea, ezta? Apurtxo bat egoera honetan apurtxo bat falta dana, eta bueno. Eta, hori, gehien bat herritarrak lotxa galtzea, estereotipoak apurtzea, ariketa lasai, eroso, era natural batean disfrutatzea, eta hori, euskara moztegunetan bai, baina euskaraldia bukatu eta hortik aurrera ere bai. Eskerrik asko Lauroi etortxagatik, promokora etortxagatik, eta mezu bat bidaltzen dizuegu, euskaraldiaz gozatu, ondo pasa, disfrutatu, eta, miren? Eta eskerrik asko. Eta eskerrik asko hori da. Ikusiko gara. Txalo ero bat zuentzako. Garaziko herria, benedika dadila. Garaziko herria, benedika dadila. Euskarari eman dio, behar duen tornuia. Euskarari eman dio, behar duen tornuia. Euskara, euskara, jalgia di plazara. Euskara, euskara, jalgia di plazara. Bertze jendek uste zuten, ezin eskriba zaiteien. Bertze jendek uste zuten, ezin eskriba zaiteien. Orai dute forogatu, enganatu zirela. Orai dute forogatu, enganatu zirela. Euskara, euskara, jalgia di kanpora. Euskara, euskara, jalgia di dantzara. Bertzeak orok izan dira, bere goien gradora. Bertzeak orok izan dira, bere goien gradora. Orai ganen da, bertze ororen gainera. Orai ganen da, bertze ororen gainera. Euskara, euskara, jalgia di plazara. Euskara, euskara, jalgia di dantzara. Euskara, euskara, jalgia di kanpora. Euskara, euskara, jalgi mundu guztira. Oier Garamendi izan dugu abesten gurekin, sekulako makina, miren. Eskerrik asko Oier gurekin egoteagatik, eta gonbidatu garrantzitsuak izan ditugu. Baina ez dugu ahaztu behar euskaraldia denon artean egiten dugula. Eta antolakuntzaz aparte, ibilbide honetan ezinbestekoak izan diren beste eragile batzuk daude. Hauek dira ariguneak. Ariguneak? Zer dira hori, mertxeriak?
Mira, zer dinosu, mertxeriak. Bai, ariguneak, ariak saltzen diren tokiak, mertxeriak, nire etxe azpian badago bat. Ez, miren, ez. Ari, atxe barik. Aritutik datorrelako ez, aritik. Nire etxeko azpiko mertxerian hor daude beti, ari eta ari. Miren, ez behitu, ariguneak zer diren hobetu lertzeko, urrengo gonbidatuak aurkeztuko ditugu. Eta zergaitik ez gaituzue pizka bat pakean uste. Bai, burua deskantzatu behar du. Venga, deskantzatu burua, bai. Anda, neska, begira. Bai, Jesus. A ber, pizka bat niri, a ber. Ondo, torkigu, A ber, hasiko gara aurkezten, miren. Kaixo, ongi etorri, guztioi. Eman diezagun ongi etorria trikimailu jolas dendako Xabi Ugarte bururi, Arrautzalde on futbol taldeko Mikel eta Bernard, a ber, ondo esaten badut, Bernard Landaribar Romoko ordezkaria. Kosta gatzu baina ondo esan dut. Ai, Jesus, ja esan dut. Bale, hirurei ongi etorria. Eta, Xabi, zuzaitugu Romon dagoen trikimailu jolas dendaren jabea, ezta? Bai. Bai, ezagutzen du denda hori, zelako frikadak zertzen dituen, baina niri benetan gustatzen zait, gustatzen zaizkit horrelako gauzak. Jostailuak, ere egiten dituzte tailerrak, denetarik, denetarik. Beno, baina, a ber, Big Bang teoriko alako gauzak ere dituzue han edo kontatu pizka bat? Denda horretan apurtxo bat daneti daukago. A ber, friki hitza oso erabila dago, baina... Bai. Danokagu friki bat barrua. Ondo ikusita dago, Claro, batzuk kirolaren frikiak, beste batzuk kasu honetan, jolasen frikiak, beste batzuen frikiak, kasu honetan, bilen honetan, euskararen frikiak. Eta badakizu, triki-trisa ere jotzen du. Bai, hemen dena dakigu, informatu zabete, Eta esan digute, jotzen egiten duzula urratz erromerian. Egia da hori? Bai, gizajoek ni beti aguantatu behar naue, baina, soportatzena, Eta nola bururatu zitzaizun Euskaraldiaren arigune izatearen ideia? Begira, egia esateko, naiz eta banekien Euskaraldiaren kontuan nola zijoan, nire kontuetara nenbilen, eta zorionez, hemen Getxoko udalak, bastante lan on egin zuen dendak eta informatzen, eta bertara dendara hurbildu ziren eta lagundu zidaten guztia montatzen. Beraz, egia esan behar da, hemen nintzelatekela egongo udalekoek eta lagundu izan ez lagundu egin dizute. Eta zure kedada friki horietan, nola egiten duzu, euskaraz jolastu egiten duzu, edo ze? Nik ez nekien euskaldun frikiak existitzen ziren. Egurrea arasan moten, mire? Ez. Uste baino gehiago. Seguru, zure bizitzaren inguruan badudera hainbat, baina oindekan ez zara konturatu. Bernard, eta zu Romo ikastetxeko ordezkaria zara, ikastetxe batek arigune izateko zer egin behar du? Azteko, pixka bat. Bueno, nik uste dut lehenengo eta behin lekuko hartu, eskola bezala eta hezkuntza komunitate bat bezala gure lana izan behar dela eta orduan lekuko hori hartu aurrera jarraitzeko. Eta aprobetxatu zelako egoeratan gauden, ez hori bakarrik lekuko hartu, eta ia kontagiatzen dugun bai hezkuntza komunitate guztia eta bai mundu guztia, Euskara dela eta euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko. Eta nola hartu dute parte hau ikastetxeko beste langileak? Lehenengo eta behin bakotxak bere onena emon da, eta esparru guztietan, adibidez, lehenengo hitza euskaraz esaten, euskaraz eskatzen, bigarrena ere bai, hirugarrena ere bai, eta hortik aurrera, aldabenak. Pizkanaka, ez? Irribarrearekin eta belarria presekin. Eta ikastetxerako zer suposatzen du horrek? Usten dut, ez du, ikastetxeari ez dio gauza handirik emoten. Ikastetxeak hori eginda eguneroko gauza egiten du. Eguneroko lana izan behar da,
ikastetxe batena, eskola batena Euskal Herrian, euskeraz egitea eta euskeraz bizitzea. Talde lana ere, talde lana. Noski. Bai, talde lana. Bai. Eta miren, beste gonbidatuari, galdetu beharko diogu, ez? Galdetu. A ber, Mikel, Arrautsaldeon futbol taldeko partaidea zara, ez? Arrautsaldeon! Hene! Txiste egin behar zen. Miren, mesedez, kontatu digute entrenatzen ez eduten arren, WhatsAppeko talde bat sortu duzuela, euskaraz egiteko, ez? Bai, azken finean gure entrenatzailea, gure kapitainak, haien artean hitz egin zuten, eta euskaraldia dela eta gaur egun daukagun egoera dela eta normalan 3 elkartzen gara 2 entrenamendu eta partiduetan. Baina gaur egun ezin dugunez, etzateetan, batez ere entrenatzaile entzateetan eta kapitainen entzateetan, euskaraz mintzatzea, hori adostu dugu, eta ez bakarrik euskaraldirako, euskaraldia bukatu ostean, euskaraz hitz egiten segitzeko. Bestela bankillo, ez? Bueno, izan daiteke. Derrigortuta, ja. Niretzat hobeto, kompetentziak entzeko. Oso ondo. Miren. Bueno, hainbat alditan, aipatu duzue, ahobizi, irribizi eta belarriprest hitzak, gutariko gehieno, kondo dakigunez, horiek euskaraldiaren oinarrizkoak rolak dira, ezta? Bai, irribizi izan beharko nintzake. Zuk? Bai, edo zuk. Nik, orduan emaidazu txapa. Bale, begira, txapa bat emango dizut. Txapa, kontuz. Ukitu gabe. Hemen daukat txapa. Bale. Aukeratxakoan, irribizi aukeratuko duzu, ez? Baina, gonbidatuak, jakin behar duzue, gonbidatuak etxera pastak hartzera eraman ez ditzasun, getxoko bizilagunen adibide batzuk ikusiko ditugu orain. Eta zer biribilki aukeratu dituzten ikusiko dugu. Mikel, Bernard, Xabi, eskerrik asko gurekin etortxagatik. Eta, miren. Sartu bideoa. Venga. Euskaraldia bertan da. Gehiagorekin gehiagotan. Ni ere ahobizi. Kaixo, izan behar nahi, zui marrokin errebizi izan genaiz Euskaraldian. Ni aurrekoa irribizi izan nintzen, eta aurten belarriprest izango naiz. Badator Euskaraldia 2008, apuntatu zaitez. Aurten ere Euskaraldian ahobizi izango naiz. Nik ere Euskaraldian izena emango dut. Ni aurten belarriprest izango naiz. Kaixo, Maia naiz, eta aurten Euskaraldian parte hartuko dut. Ni ahobizi izango naiz. Aupa. Badator Euskaraldia 2020. Parte hartu. Nik Euskaraldian izena emango dut. Aurten ere, ahobizia izango naiz. Ni aurten belarriprest izango naiz. Kaixo, ni Mari Carmen Ruiz naiz. Y soy irribizi porque yo sonrío al euskera. Baina segingo dut ni andoni bitxapekin. Beitu, miren, gure hurrengo gonbidatuak bezala ergatibu, ikasten ari naiz euskera. Gure hurrengo gonbidatuak bezala egin dezakezu. Bera denetarik egiten du beti. Eta aurtengo euskaraldian 3 rolak batera hartzea erabaki du. Eta esperientzia hori kantuz kontatuko digo. Beraz, aurrera, Xabi Paia! Arrastion getxoztarrak, gazteak eta zarrak, Andreak eta gizonak, gaiztoak edota onak, heldu da barikua, ta aze predikua, ez da edozein bariku, badugu hainbat meritu, gaurrazi behar duguna horra erantzukizuna, baina zergatik nola, ez dio asola, pentsa dezagun orduan, zintzoen moduan, hasi da euskaraldia,
Hori da ibilaldia 11 egunetan zehar euskaraz mintzatu behar, edo alegina egin ez dugu hori berdin. Eike ez euskaraldia, ez el euskara aldia. Joello eskalaria eleberesten txankletaz ez aditu arretaz ez delako hain zaila, ta goazen mailaz maila. Belarri prest aho bizi, arigune irri bizi, eneze terminologia, master bat behar daia, ez mesedez entzun eta serio jardun, hasiko naiz pixkanaka, hause da lehenengo txapa, estampita edo plaka, irri bizia da bera, ez du mintzatzen euskera, pero de alguna manera laguntzeko presta beti eta aukera ireki, guraso edo zahar, badute hainbat indar, beraiei esker hain zuzen ari gara erabiltzen eta gero eta gehiago egiteko gertu dago gure hiztunen taldea, eta hor kalidadea bilatu behar dugunez segi dezagun erromes konpromesua eginez, eta alako minez, zeinote da bigarrena, badute erantzun zuzena, hause da belarri presta, belarrian dauka kresta, entzun baitezaki ongi, baina gelditzen da grogi hizketan hasi orduko edo hor hamaika punto, baditu lortzeko hortaz, hitz egin dezagun hontaz, belarri presta dela, oso lagun itzela, ez du erabat egingo, ez digu esango bingo, baina esango du aurrera, ona izango du jarrera, talaguntzea da ona, hori da lehen sintoma, aurrera egin dezan, ez geratzeko mezan, tairteteko parrandara, hortara etorri gara, baina koronavirusa da denontzako eskusa, eta ezin da irten, naiz egon irakiten, eta hirugarren txapa, besterik ez zaigu falta, aho bizia izango da bestela enoa inora. Hori da importantena nire ustetan lehena lortu behar genukena, bizi osoan barrena, euskaraz biziko dena, lehentasun handiena, hizkuntza izango duena, hori gauza nabarmena, lortu nahi genukena, ene baina zepena 11 egun bakarrik ez egin gero alperrik, baina eskero segi inoiz ez dugu larregi, beti egongo da gehiago edo eta urrunago eramateko aukera beraz euskara aurrera, eraman nahi baduzu, arren entzun ezazu, gehiago egin berdin edo gehiagorekin, baina ekin ta ekin, egin ta egin. Ze polifazetikoa den mutikoa, polifazetikoa, polirrolikoa eta poliglota ere bada. Baina, pentsatzen hazitan nago igual, poliamorosoa ere badela. Miren, listo, ja, bukau. Beste bi mutiletan neska batzuk ekarriko ditugu orain. Ainhoa Romarate, Ibon Larrinaga eta Manu Delgado, aurtengo euskaraldiko belarri prest, aho bizi eta irri biziak. Ongi etorri, Ainhoa Romarate, koordinatzaile zara gizun, ezta? Bai, horrela da, bai. Eta Ibon Larrinaga, zu zara gure getxoko, gure boxealarik ospetsuena, ezta? Bai, bueno, zehazenaz. Y Manu Delgado, que es una institución del Atleti. Eskerrik asko. Baina hemen infiltratu bat daukagula uste dut. Miren, baina zer diozu ba? Bai. Bueno, zuk Ibon boxeorako zelan erabiltzen duzu euskera? Zaplastekoak emateko zirtzat. Eta danba esaten duzu edo nola da hori? Boxeon asko ez da hitz egiten, ezta? Bueno, ring gainean ez da hitz egiten euskaraz, baina behan aldagalean zaudenean edo entrenamendu egiten dituzun bitartean, bai, eta bai zehatzen garela gutxienez, jendearekin zaudenean lehenengo hitza euskaraz egiten eta jarraitzen bazaitu, jarraituzu harreman hori euskaraz izaten. Eta bueno, sakuarekin ez dago askorik egiteko.
Ainoa, Euskaldun zaharra zara? Bai, hori da. Eta zelan ba erabaki duzu aurten belarri prest izatea? Begira, hau da infiltratua. Eta zergatik ez? Esan nahi dute, Euskaldun berri bat hau bizi izan daiteken modu berdinean, Euskaldun zaharrak ere belarri prest izan gaitezke. No ez behinka, ez? Aldaketa, eman? Bai, azken finean, rola ez dago erlazionatuta zure euskara mailarekin, baizik eta zure jarrerarekin. Orduan hori zure autu propioa da, eta nik defendatzen dut hori, Euskaldun zaharrak ere belarri prest izan gaitezkela. Oso ondo, begira, oso ondo. Manuk saiakera izugarriak egin ditu eta egiten ditu euskararen alde. Cuéntanos, Manu, ¿cómo es eso del lema que te inventaste y cómo es que cuando entrenabas en el Athletic usabas el euskera? El lema es pensando buru, bihotza, takemena. Begira. Jokalari enesamako entrenatzaile entzun, jokalarik. Orain, 30 metroa sprint. Gogor, azkar, harin eta aurrera. Bueno, ta esloganas egiteaz aparte, Manu, es un irribisi un poco curioso, porque alguna canción en euskera, Manu, te sabes, ¿verdad? Bai, en Euskal Telebista hicimos el Agure Zarra de Gorka Kenner y bueno, pues A ver, nola da? Venga, Manu, cántanos un poquito. Te hacemos coros. Agure zaher batezio, ere etxe ondoan, agure zer bartekira irtzetzen izanean, baina guztio batera, saiatu hura botatzera, ikusiko dek nola Leister eroriko dan, tabultza gogor hortikan, tabultza nik emendikan, ikusiko dek nola Leister eroriko da. Beno, Manu! Mundiala, Manu! Zoragarria, benetan. Oye, azaldu aldiguzu mesedez zertan datzan rol bakoitza, gainetik? Bai, noski, adibidez gu belarri presto, egiten duguna da, momentu egoera eta gauza desberdinen arabera, aukeratu euskaraz edo gazteleraz egin. Bai egiten duguna da, gonbita bota edo jendeari esan guri euskaraz hitz egiteko eta guk erabakitzen dugu nola egin. Hori bai, nabarmendu nahiko nuke, belarri presta izatea ez du esan nahi zure euskara maila basua denik, baizik eta zure jarrera hori izango. Jarrera. Garrantzitsua hori, Eta Ibon, zure kasuan? Obiziok 15 egun hauetan zehar egingo dugu euskeraz lehenengo hitza behintzat. Lehenengo hitza euskeraz botako dugu eta jarraitzen gaituztenekin euskeraz jarraituko dugu eta irribiziekin ez, baina belarri prestekin bai. Eta azken finean hizkuntza aktivistak izango gara. Elkarrizketa elebidunetan euskerari eutsiko diogu. Hori da askotan zaila egiten zaigula, baina eutsiko diogu. 15 egunez behintzat, hor? Aitzakia eta beharra daukagu, bai. Eta Manu, en tu caso, ¿qué supone para ti o qué es un irribizi? Irribizi 45 urtekoa. 1975 arribamos mi familia en Euskal Herria y desde entonces pues soy un enamorado del euskera. De tal forma que la toma de decisión de educación de mis hijos, Manu y Idoia, somos fundadores o colaboramos en los comienzos de Ikastola Govela, en la calle Govela de las Arenas, que fue un centro neurálgico en esta ciudad y en este ayuntamiento como Ikastola, y después, pues a mis nietos, sigo con la corriente Euskaldun Zaharra por nacimiento y por idioma. Están en Lauro y Ikastola también para llevar desde aquel año
pues dentro del seno de mi familia, el euskara en el corazón. Entonces, podemos decir, perdona Manu, que un irribisi auténtico lo que hace es apoyar, aunque no hable el euskera, pero apoyar el euskera y defenderlo, ¿no? Totalmente, porque, bueno, pues dentro de la forma educacional en Lezama, he estado 45 años educando generaciones y generaciones de euskaldunes, y eso lo he transmitido también en todo mi ámbito, en conferencias, en toda la cultura de Bizkaia y Euskal Herria. Bueno, eskerrik asko Tamales, denbora aurrera darrai, eta oso gustora goden arren, agur esateko ordua heldu zaigu, eskerrik asko gurekin egotearren, eta ekin gogor zuen rolari Euskaraldian, eta laster arte! Ze ondo pasatu dudan, Andoni, potxolo benetan, arratsaldea postu egin didazue. Baina, miren, hau bakarrik ez da hasi egin. 15 egun ditugu aurretik denon artean, Euskaraldiaz gozatu eta bizitzeko. Guk hasiera besterik ez diogu eman. Bai, Andoni, baina hasiera? Horrelako gauza potoloak astear daudenean, zeo zer potenteago egin behar da, ezta? Nada potentea. Bai, adibidez, Getxoko Portusarreko festak direnean, kuadrillak jaitsi egiten dira. Edo adibidez, Gabon gauak hasi baino lehen, olentzero erretzen dugu. Eta San Ferminak baino lehen, txupinazoa bota egiten dugu. Bale, eta zer nahi duzu, txupinazoa antolatu hemen? Bai, txupinazo bat edo txispun bat. Txispun bat? Bai, txispun. A ber, zer da txispun bat? Ba, begira, txispun bat, jarriko dugu bideoa. Euskaraldia. Eman izena. Izan gaitezen getxoprest. Bukatu da, Andoni, bazen garaia. Miren, lehertuta. Euskaraldia jaia bat da. Oraindik ez du bukatu. Venga, hartu! Gora Euskaraldia! Gora Euskaraldia! Gora! Agur, lagunok! Laster arte lagunok, ongi izan!